Gaur, arratsaldeko 6etan, elkarretaratzea deitu dute Bilboko udaletxe parean Altsasuko gazteekiko elkartasuna adierazteko. Iruña, Gasteiz eta Donostiko festetan egin bezala, gaur Bilboko aste nagusian antolatu da elkartasun ekitaldia. Deialdian ere, gazteen askatasuna aldarrikatzeko ekimenak kriminalizatu izana salatzen da. Gogoratu beharra dago oraindik 3 gaztek gartzelaraturik jarraitzen dutela. Eskerri asambladatik gure eskerrik beroenak emain nahi dizkizuegu Gasteiz. Eskerrik asko gaur honutza gerturatu zareten guztioi. Gaur, ia 10 hilabete betetzen dira amets gaizto hau hasi zenetik. Berriro ere, oian, jokin eta adurrik besarkada bero bat bidaliz hasi nahi genuke gure hitzartea. Oraindik ere, kartzeleratuak eta 100 kilometrora dispertsatuak baitaude. Zuekin gaude eta borrokan jarraituko dugu gurekin egon arte. Indar polizialengandik pairatzen dugun errepresioa bortitza izan arren ez dugula etxiko ozen esan nahi dugu. Ez dituzte gure kamisetak gustuko, ez dituzte gure mezuak gustuko, ez dituzte gure aldarrekapenak gustuko. Sentitzen dugu, maitasun amaigabea dugu, gureak mugari gabe maite ditugu, gure herria, gure jendea. Maitasun honek ez gaitu desagerrarazten uzten.